eta Coca-Cola bat. Bueno, baina bakarrik botila, utzi. Eta ez daukagunez enbudurik aurreko dugu, gutxienez zerbait egiteko. Bueno, momentu batzuk itxaron gara ez izango dugu. Bueno, ahora mando tu tablet, ¿sí? Bueno, por ahí, ponemos pausua. Cuéntate dugu, soja. Honetarako ez da beharrezkoa enburritua eta hau botako dugu kolorea hartu arte. Apurtzu bat gehiago. Ikusten duzuenez, oraindik marroi apurtzu bat dauka. Eta... horrela uste dut ondo dagoela. Orain, edateko prest dago. Eta mena amaitu da gure tutoriala. On arte gure txantxa eta espero dugu zuen gustoko izatea. Bueno, beste batera arte, agur!